Gaur, Anbotoko Mari daukagu gurekin. Anbotoko Mari, euskal mitologiako pertsonaia nagusia omen da. Kaixo, Mari, zer moduz? Ondo, oso ondo. Urduri xamar nago, baina ondo. Abai? Lasai, Mari, hau zure etxea da. Eskerrik asko, Bakarne. Bakarne zara, ez da? Bai, bai, Bakarne da nire izena. Aizu, Mari, Arpe eta Leizeetan bizitzarela esaten dute. Egia alda. Bai, Leizezuloak asko gustatzen zaizkit bizitzeko. Toki baketsuak dira. Zure senarra Maiu ileapaintzailea omen da. Bai, zuzen zabiltza. Ostiralero etortzen dan botora niri ilea orraztera. Ja, ilea orraztera. Zure senarraren orrazia urrezkoa dela esaten dute. Egia alda. Bai, nola jakin duzu hori dena? Badakizu, kazetaria gara eta ikerketak egiten ditugu. Ba bai, Maiuren orrazia urrezkoa da eta ingeruek bezala erabiltzen du. Suabe, suabe, poliki, poliki, gora eta bera, sartu eta tera, ordu bete, bi ordu... Ile artean sartu eta ile artetik atera, esan nahi dut. Jakina. Ai, benetan zoragarria da nire Maiu. Pozik egongo zara? Ai, ez dakizu ondo. Ostirala noiz iritsi zain egoten naiz, nire Maiuren orrazia dastatzeko. Orrazia gora, orrazia bera, zer du ba orrazi horrek? Zer duen? Ah, hori ezin dut esan. Ba, nik ere probatu nahi dut orrazi hori. Posible alda. Ez da pentsatu ere, orrazi hori nirea da, nirea bakarrik. Ondo da, ondo da. Ez dut ezer esan. Zurea da, bai, zurea. Mari, mila esker gurekin izateagatik eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Bai, Leizezuloak asko gustatzen zaizkit bizitzeko.